Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongitorri bigarren kafea jazz klubera. Eseri hor, gortina gorri hoien ondoan, belusezko eserleku horretan bai. Eseri lasai emanaldia, Laister hasiko da eta. Edateko zerbait nahi duzue? Koktelen bat, hurricane bat, sazerak bat, edo tira erresena kafea, Denetari dugu hemen. New Yorkeko Café Carlyle, New Orleanseko Spirit Cat Music Club, Mexiko hiriko 5 Jazz Club edo Casa Franca, Jazz Club ugari daude munduan zehar, baina guk geurea sortuko dugu. Pentsa, gaur egun ea zein klubetan topatzen duzuen Miles Davis jotzen, gurean bakarrik. Izan ere, ospakizun ederra antolatu dugu. Gaur, apirilako 30, jazzaren mundu eguna baita. 2011an aldarrikatu zuen UNESCO erakundeak eta orduzkeroztik urtero hiri bat aukeratzen dute eguneko protagonista izateko. Aurtengoa, Tanger, Maroko hiria da. Lehen aldia da kontinente Afrikarreko hiri batek ospakizun hau hartzen duela. Tanger adierazpen kulturalen arragoa da, Europa eta Afrikaren bidegurutzean kokatua. Jazzaren historia luze eta aberatsa du eta bere ondare jazzistikoagatik da ezaguna. Mundu mailan izen handia duten jazz artista asko aritu dira Tangerren eta hainbat denboraldi eman dituzte bertan. Adibidez, Josephine Baker abeslariak, Ornette Coleman eta Archie Shepp saxofoi jotzailea edo Herbie Mann txirulariak. La conga, ricoti. La conga, ricoti. Diablement lui parti, ricoti, coti moli, ya plaisir. Eta sekulako kontzertua antolatu dute ospatzeko. Herbie Hancock jazz piano jotzaile ospetsuak zuzenduta, izarren munduko kontzertuak munduko txoko guztietatik etorritako nazioarteko artisten emanaldia batuko du. Besteak beste, Abdela El Goud Marokotik, Lakezia Benjamin Estatu Batuetatik, Moreira Txonjuia Mozambiketik, Claudia Acuña Txiletik, Tarek Yamani Libanotik edo Antonio Farao Italiatik. Haze plana egia esan, izen egokia jarri diote bai, baina jazeko izarrak aipatuta eta nola mesten ari garen, nik gure bigarren kafea jazz klubera Duke Ellington ekarriko nuke. Arrapazaki, Duke, Edward Kennedy, Duke Ellington, Washington hirian jaio zen 1889ko apirilaren 29an, hau da, atzoko egunez. Musikari ikaragarri emankorra izan zen 50 disko baino gehiago grabatuta. Imaginatzen duzu Duke Ellington gure over zaharrean jotzen. Hor dago, Eman Duke eman. Ados, jazz klubera sartu nahi zenean, Miles Davis ari zen jotzen, eta orain inogok esan du Duke Ellington ekarriko duela. Gauza bat, jazza ez da soilik gizonen kontua, Noski ez emakumeak jazzean izan duen influentzia aitortzeko modukoa da. Naiz eta ez den askotan aipatzen izan ere, isiltasun hori ulertzeko atzera begira jarri behar gara. 17. eta 19. mendeen arteko musika afroamerikarraren jatorrirantz jozgero, gizonezko esklauek debekatuta zituzten zenbait instrumentu. Hala nola, danborrak, baina haiek egindako ari instrumentu batzuk jotzeko baimena zuten. Edo batzuetan, eta zorte handiz, ugazabek biolinen bat oparitzen zieten jaiak girotzeko. Emakumeek ordea debekatuta zuten edozein instrumentu jotzea. Diskriminazio ekintza hark emakume afroamerikarrentzat musikan desberdintasun tradizio bat hasiko zuen. Hala ere, emakumeek funtsezko papera hartuko zuten beren arbasoengatik ikasi eta seme alabei irakasten zizkieten abestiak abestuz. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for. I don't
Emakume haiek mezu kodifikatuak zituzten, abestiak improvisatzen zituzten, gertuko afroamerikar komunitateak entzun eta beste batzuei transmiti ziezaien, horrela, hasi zen geroago blues eta jazzean nabarituko zen ondare hori. 19. mendearen hasieran lege batek esklaboak igande arratsaldero Congo Place ospetsuan biltzea albidetu zuen euren erritualak ospatzeko, eta han kontzertu txikiak ematen hasi ziren. Eta pixkanaka gauzak aldatzen joan ziren. Eta azkenean, 1920an aurrekaria sortuko zuen gauza bikain bat gertatu zen. Marmy Smith artistak Crazy Blues grabatzea lortu zuen. Blueseko emakume abeslari baten lehenengo grabazioa. Eta ondoren, entzun dugun Nina Simone edo entzungo dugun Ella Fitzgerald iritsi ziren. Hortxe Maialen Tellabidek erakutsi digun eskatina egiten. Ja, ez hori ja besten ari da letraz. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Jane Fitzgerald, Lady Ella ez izenez ezaguna, jazzeko erregina edo lehen dama, jazz abeslari estatu batuarra izan zen. Eta jazza izan zuen oinarri bai, baina Ella Fitzgeralden musika errepertorioa asko zabalagoa da. Eta swing, blues, bossa nova, samba, gospel, kalipso, gabon kantak, popa eta beste hainbat estilo biltzen ditu. Billie Holiday eta Sarah Vaughanekin batera jazzaren eta oroar estatu batuetako abesti melodiko herrikoiaren historiako abeslari garrantzitsu eta eraginkorrena daela. 14 Grammy sari irabazi zituen bere ibilbide osorako Grammy saria barne, eta arteen domina nazionala, eta estatu batuetako askatasunaren domina presidenziala, eta beste hainbat sari ere jaso zituen. Baina sari horiek baina ilusio handiagoa egingo lioke jakiteak zenbat eta zenbat abeslari inspiratu dituen. Nora Jonesek askotan aipatu du elarekiko sentitzen duen maitasuna, adibidez. Surprise, surprise, couldn't find it in your eyes, but I'm sure it's written all over my face. Surprise, surprise, never something I could hide. Duela urte batzuk Blue Note Recordsek jaseko zigilu ospetsuenak aldi berean eztabaidagarria bezain bikaina zela erakutsi zuen artista bate kontratatu zuen, Nora Jones. Baina denek egin zuten galdera zera izan zen. Norak egiten duena jazalda? Nora Jones sekulako musika leinu batetik dator. Bere aita Ravi Shankar zitarista ospetsua da, bere ama Sue Jones kontzertu ekoizle estatu batuarra. Txikitatik erakutsi zuen pianoa jotzeko zuen gaitasuna eta jazz pianoan lizentziatu zen Texas iparraldeko unibertsitatean. Disko atera zuenean Blue Note Recordsekin musika kritikari batek esan zuen. Blue Note disketxeak argitaratutako diskorik ez jazzistikoena da, baina disketxeak eta Norak argi zuten. Jazz likidoa egiten ari ziren. Etiketa gora, etiketak bera, guk argi daukaguna da gure bigarren kafea jazz klubera gonbidatuko genukeela. Beraz, osatu dugu talde dotorea. Miles Davis, Duke Ellington, Ella Fitzgerald, Nora Jones. Eta euskalduna falta zaizkigu, gure klubean etxekoek ere egon beharko dute, ezta? Ez da erraza aukeratzea, baina irratsaio honen laguna denez, esaterako nik Aizea Marti hartu ekarriko nuke, hemen entzuten ari garen artista puska. Musikari bizkaitarra, saxofoi jotzaia, moldatzaia eta konpositorea da, baita saxo irakaslea ere. Oso aproposa gure kluberako. Irakaslea esan duzu, Goiuri? Bai. Ba, gaur gure musika irakaslea dator. Maialen Tellabide. Azterketa egingo te digu? Ja, espero dut ez. Maria López ere gurean izango dugu, ginekologo eta sexologak atzo eskaini zuen ikastaroaren berri emango digu. Menopausia klimaterioa etapa honen inguruko bitxikeriaren bat. Bueno, eta Humberstonera bideiatuko dugu gaur, atzo ezin izan genuen, eta Txile iparraldean kokatuko gara, gatzbila. Eta atzo ospatu zen belaunaldien arteko elkartasun egunaz ere hariko gara. Tira, Pirilako 30 ditu gaur eta asteartea da, gu prest zuekin kafea hartzeko. Ongi etorri guztioi, naiz irratira. Bigarren kafea antzarete. Egun hon eta ongi etorri,
zuekin dantza erdian utzi duen Julen Goikotxe Orbegozo arazoak edo? Gezurra kable erori zait eta dantza osatu ostean jetxi naiz makurtu naiz kablea jasotzera. Ez, azken konpasa falta ziren, Bar eskatuko dugu. Bai, bar eskatuko dugu, mesedez. Dantza modu librean egitea gustoko duen emakumea, Goiuri Ezeiz Arandia, egunon. Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 771 garrena du. Goizak 10 eta 15 minutu, apirilak 30, horrek esan nahi du. Oso kerezpana bil, apirila badoala, ez da, bai bian maiatzak bat. Bado apirila, baina gu hemen geratuko gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri. Bigarren kafera, naiz irratian zarete. Goizeko 10 eta 16 ditugu eta dagoeneko hemen gure txatean hasi dira Goiuri Julen defendatzen. Zea raroa, hemen beti... Julenek... Defendatzen ez, gauza diren bezala esaten. Fan club bat dauka, Julenek. Eta presidentea ez dakit, ez ote den indiokar. Bai, baina, Julen, egia esan, nire gaur zurekin, Beste egun batzuetan askoz okerrago aritu zara dantzan. Bai, kontu, gaur, eztabaida ez da hori. Eztabaida da, dantza oso egin dudan edo ez dudan egin. Hemen batek esan du, ez dudala oso egin. Nik esan dut, baietz. Ondo edo gaizki, hori ez da eztabaidatzen, beti gaizki. Hori horrela da. Ikasten ari zara, pixkanaka bazoaz, hobetzen. Bueno. Atzeko zinen TikToken koreografia irakasle batek, ora pausoak oso ondo azaltzen zituela, TikTokeko dantzak ikasteko, eta esan nuen, egun ban berdi dut Juleni. Goiuri, ja da denbora, hilabete batzuk badarra matzaten ben, 3 pauso dira, horrenik ez ditut ikasi. Behin honezkero uste dut ez ditudala ikasiko, beraz, osoa egitearekin edo zuekin, batera hasi eta maitzearekin, nik uste dut helburua beteta dagoen. Jarri dute, osoa egin du berriro hementxe jarri dute, beraz, bale, Julen, zurekin gaude. Herria, zurekin dago. Bai, gaur ere, torri orduko, ja, nirekin sartzen hasi zarete. Bai. Tira gaur aipatu dugu, bigarren kafea jazz klub bihurtu dugula, aipatu dugu ere, baduela Tanger Iriakalako itzordu potoloa, antxe izango baita aurtengo UNESCO-ke egiten duen ospakizunaren bilgune edo, eta horrexegatik Marokora jo dugu, hain zuzen ere Casablancako artista entzuteko benetan interesgarria, kantautora marokoarra da bera, baina asko nazten du ez dakit, Magrebeko Afrika iparraldeko musika tradizionala jazzarekin, gospelarekin, soularekin, afrobita ere egiten du, eta badozka musika jasaniarraren, sufiaren, islamikoaren, olako magna handi bat, oso artista interesgarria, eta bere lik ari gara entzuten, Liken remix moduko bat, hause, entzuten ari garena, gaur gure maite duten tarteari leku egiteko. Julen Goikotxe Orbegozo, zein da zure maite duta? Nire maite duta da, nola azaltzen dudan. Urtean behin ikusten duzun jendearekin egotea, baina bizitza guztitik ezagutuko bazenu bezala harremana izatea, eta etxean bezala sentiaraztea. Zeporilla. Azalduko dut. Iragan asteburuan, eta Iñigo zuk ere badakizu, bertan ibilizarelako, Bidasoako
txirrindulari itzuli eginda, afizionatu mailako itzuli bat izaten da, eta gauzak guztia esaten hasita badara antzan badamatzagu, zuk gehiago, inigo, baina urte batzuk, bertan satarido speaker lanak Bai. egiten. Eta bada leku bat, urtean behin ikusten du jende hura, Antxon Mendia eta antolakuntzako jende hori urtean behin ikusten duzu, baina iritsi orduko badago, urteetako harreman moduko bat edo, badirudi bizitza guztitik ezagutzen dituzula, eta berehala hasten zara, edo zer gauzi buruz hitz egiten, eta hor ere, antolakuntzan ere, aspalditi dagoen jendeak ere, adinean aurrera egin du, eta beraiek ere errelebo aldaketa edo eskatu izan dute, ari da jende berria sartzen, baina betiko horre jarraitzen dute, eta egun bat izaten da, ordu batzuk izaten dira beraiekin egoteko, baina oso egun polita izaten da, bidasok itzulea, kirol mailaz ere, proba ederra dela, baina beraiekin eguna pasatzea ederra izaten da, bidean ezagutu duzun jendearekin egoteko aukera, urtean zehar egun batean edo topatzen duzun jendeagia da, beste batekin, beste probetan ere topatzen zarela, baina pertsona horiekin topatu orduko jada badakizula egun ondo joango dela eta zer gauzeta egin dezakezula, nolabait ere etxean sentitzeko beste modu bat izaten da. Ze gauza zaila dene lekukoa ondo urtzen jakitea. Hor, pixkanaka belonali berri lekukoa eman nahi, baina ez da errex ematen hori, eta azkarrik ematea ere ez da gauza hona izaten. Ez, eta egia da, ia aurreko urte batzuetan, nolabait ere lehendik dauden horiek agobiatuago ikusi ditu dela, urten baita nik ere. Beste aldarte batekin ikusi ditut, eta postu naiz, baina ez dira lan errazak. Azkenean urte askotako lana da, urteekin ikasten diren gauza asko daude, eta hasi berriai kolpean dena utzi beharrean, transmisio hori egiteak badu bere garrantzia, gerora gauzak ondo bide honetik joango baldin badira behintzat. Hementxe, agurtu baituzte, unon Gorka, unon Indiokerrek, baita Txema Solana Arrondok ere, unon gazteak, taza ere egin dugu dio Gorkak kultur zastekin, taza logarekin. Gorka, igual taza toparitu barko diguzu, ez da ekin nik. Nekan alzelaik dio egunon, nekan alzelai oso tanger zalea da. Antxe dauka nolabait bere oiko bisita, baina, ez dakit, jazz topaketa zoragarri ontarako akaso berandu xamar. Berandu xamar. Uste dut Euskal Herriti dagoela, beraz, ez du harrapatu, baina, uste dut, tangerreko jazz klubaketa ezagutuko dituela. Han uste dut, hainbat jazz klub badaudela, eta txukun askoak. Oso interesgarria da tanger. Ez da kaso Marokoko zerrendetan lehenengoetan ikusten den hori, ez da Marrakech, ez da Casablanca, ez da Rabat, baina oso hiri autentikoa da, eta horre, kultura oso nahasia, penintxulatik gertu egon da, eta interesgarria. Zein da zure maite dut, Juri? Nere maite duta da, Instagramen deskurritu dudan rap bat. Eta ez dut ulertzen rapak zer esaten duen, ze Alemaniatik dator, eta nik alemana ideia zipizik ere ez, baino asko gustatzen zait rapa, asko gustatzen zait Instagramek, sare sozialek gauza txarra asko dituzte, baina badituze gauza onak ere bai, adibidez, hau, ze bestela nik rapa nuen sekula ezagutuko, eta antza denez, rap honek esaten duena da, Barbara izeneko emakume batek, arabarbaz eginiko tartak egiten dituela, eta bere tabernan saltzen dituela, eta barbaroak joaten direla, arabarbazko barbararen tartak jatera. Eta da horrela oso abesti txolina oso tuntuna, baina oso fana naiz, eta hori da nire maite dut. Horrela deskubritzea horrelako txorakeriak.
Zindagizuen nik nire maite dut oso garbi nuela buruan, eta Bai. joan zait. Bai. Ez duzu prestatu? Ez. Maite duta prest eta lotuta? Txirrindularitzarekin zer ikusia du? Agian? Kaguin la leche. Hori nirekin sartzeatik pasazizu. Bai, baina ez da torkite, gero, etorriko zait eta saioan zehar kontatuko du nire maite duta. Ados? Ze, gainera zen, maite dut, maite dut, bukatzen zena, olako joskuntza da zuen, Ados? baina... Ez duzu aipatu, saio hasi horretik, bere bestela ariren bat edo, Ja. ari muturren jarriko genizun, baina... Nio ezagututa, zakit, Josunek emandako barraskilloen errezeta egin duzula? Ez. Ze gustatzen zaio Inigori. Txirrindularitzare esan du ez. Piraguarekin lotutako zerbait? Piraguarekin zer ikusi duen zerbait? Ez. Kontzertuak? Musika hori da. Aurrera ingo du. Bidaiaren Ados. bat. Bai, dena dut maite, asteburu honetan errobi bai ajistera joango gara, zoragarri, ostiralean sanezinekin kontzertu izango dut Tolosan, zoragarri, asteburu oso polita dator, baina ez, beste politika, ez, Pedro Sánchezen atzoko agerraldia ez da maite dudan agorka. Mira, Madrilera goazela gero. Hori zen? Ez, baina... Gu Madrilera goaz eta gure urrengo gonbidatua Madriletik dator. Beraz, badugu lotura eginda eta aurkeztuko dizuegu gaurko bigarren kafeko lehenengo gonbidatu. Hementxe goizetik zain entzuten eta txintxo eta ustut bere unea ere iritsi dela. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Anak idatzi ditzutaz dinondo zaudela. Duela egun batzuk hitz egin genuen Maria López Altuna ginekologo eta sexologoarekin. Arekin aritu ginen orduan, egun batzutan, gaur atzo, eman behartzuen hitzaldi edo ikastaro baten inguruan. Klimaterioa menopausian dena hormonengatik ote. Horixe izan da, baliatu duena aitzakia Euskal Herrira bueltatxoa egiteko, uste tarteka ere etortzen dela Madrietik ona, eta Tolosan bertan emeki zentroan eskaini zuen atzo aipaturiko ikastaro moduko hau, beraz ezertan hasi aurretik agurtu egingo dugu Maria López Altuna, egunon eta ongi etorri bigarren kafera berriro. Kaixo, egunon. Hau zuzeneko haua da, aurrekoan telefonoz edo aritu ginen, edo bideo deiez, eta menmintzate zurrara giz ikusten dugu elkar. Bai, fundamentuz elkarrentzun. Beste modu batera. Aizu, aipatu dut, atzoko tailer hori, klimaterioa, menopausian dena hormonengatik ote, zemuz joan zen, ze feedback jendeak, nola sentitu zinen, nolako izan zen ikastaroa? Egia esan nahiko gustora. Nik bane beldurra hemen ezaguna naizela, hemen ez detela laniten, eta, ea taldea osatuko genuen, eta bazkenen 12 lagun elkartu ginen, perfecto, pixkatoia bilatzeten taldearen neurria, eta, hemen Tolosa inguruko jendea, gurasoen ezagun batzuk baitare, erdi behartuta bezala, ez? Eta gero, Azpeiti inguruko jendea, Zestu inguruko jendeare etorri zan, eta egia esan, tarte 2 ordu terdi egon ginen elkarrekin, eta tarte politia pasa genuen. Zuke, aipatu bezala, hemen ez zara ezaguna, zure ibilbide profesionala oso Madrilen kokatuta dagoelako, baina lehenago ere beste bide batzuk egin dituzu, edo nolako izan da bidea araño? Bai, medikuntza hemen ikasi nun Euskal Herrin, 3 urte Bilbonin nitun, eta beste bigarren zikloa Donostiko ospitalen pasan nun, eta gero espezialitatea argi neukan, iaia medikuntza hasieratik ginekologia egin nahi nula, egia da enaizela mediku bokazionala txikitatik, inen nahi nun karreratako bat zan, gainea,
Baina azken momentun pentsatu nun, bueno, pues, medikuntza bai. Txoin, a ber, nola pasatzen zara? Ez nuen karrera hau egin nahi, eta azkeneko momentun, egingo dut, nola, oso erresa den gainera, medikuntza egitea, edo medikuntza ikasteko ez duzun behar, sekulako gaitasuna. Bueno, egia da, osasun arloko disiplinak zientzia gustatu izan zaizkitela, ez? Aita biologoa dut eta beti intereso edukide txikitatik, baino medikuntza enekoan oso gogoko, medikuen jarrera, izakerare, ez dut oso gogoko izan sekula, baino, ez dakit, azken momentu esan nun, pues igual bai, eta ez dakit zergatik, eta gero oso gogoko izan dut, oso gustora ikasi, eta lane bai oso gustora iten dut ez, baino ginekologia, pues bai, iaia karrera ziratik gustatu izan zait, eta Euskal Herritik kanpore junai nula bizkate guzki bilare nahiko klaru neuken. Hemen gauria jartzen hau oso triste. Eta guraldi grisak, bai. Eta ospitale bila, bizkate penintsulatik buelta emanun, Kanariatare junitzen, eta nik ondartzen nahi nun, baino Madrileko ospitale bat asko gustatu zitzaiten, eta Marañon, eta area junitzen formatzea, bizkat. Zue bigarren kafea ni itxasoko bigarren lerroan, gatu nintzen. Itxaso bila joan eta Madrilen bukatu. Bueno, Manzanares pixkate balekotu behar itxaso bezala, ezta? Aizu, esan duzu aita biologoa, aizpa dietistea, nutrizionista eta iaia erizain, ama aspartuta izango duzu, Ez, ama ire asko interesatzen zaio gaia, bai. Eta, pues medikuntzatik pixkat aratago dijoazen gauza paralelo osasuna bilatzea beti interesa izan dure bai amak. Bueno, eta hori ere adirazi behar dugu, nik banuen pixat beranduago galdetzeko, baina zu medikuntzatik eta zientziatik, ginekologiatik iristen zara gerora ez, sexologiara, horrela da, baina sexologiare oso emozioetatik eta oso, bueno, medikuntzaren oinarritik pentsatzen dut baita ere noski, baina beste helduleku batzuei jarraiki ere bizi duzula, ez? Bai, residentzia egiten nahi nintzela, pues, ikasi bardan guztikin da, inberdien guardia guztikin nahikoen euken da, sanun bigarren urten, pues, master bat ingo, eta horri nintzen, edo estadistika ikasi, nire erabaki guztiko ladi, edo estadistika ikasi, edo, pues, beti hor, ez dakit, euki izan dut sexologia zerrote dan da kuriositatea, eta pentsatu nun ginekologo lanean pues, lagunduko zitela genitalei buruzko zerbait ikasteak. Eta hortikan sartu nintzen, eta topatu dit, pues, disiplina humanista bat, dala medikuntza pixkat osatzen ditena, ez? Pues, medikuntzan oso sintomatik eta oso tratamenduen zentrautako enfoke daukagu, eta honek eman dit pixka bat, pues, kontsultan dagona bere osotasunen ulertzeko aukera. Beraz, zu ginekologia aplikatzen duzu, bada, zure ogibide, eta horrez gain, sexologian ere aritzen zara, nola baita esateko. Ez da, medikuntza ikasi duen eta azkenean sexologian, ginekologiatik urrun bukatu den norbaiten kasua, baizik eta mediku zara, medikuntza da zure ogibidea, eta baita sexologiaren, nola baita adirazteko, ez da? Bai, hoxe da. Pues nik espero nun, ginekologa bezala nire lana osatzea sexologiak, eta azkenean hainbeste gustatu zait, pues, banabilela batzutan tailerrak ematen, kontsultare bai pasatzen dut, bai bakarkakoa edo bikote kontsulta pasatzen dut, eta aurten izan naiz irakasle ni formatu nintzen masterrean, eta datorren urtean bai hemen Euskal Herriko pues unibertsitateko espertoko pues, klase batzuk emango ditut. Osea, banabilor, gauzatxok. Beraz, dena nolabait baliatzen, azkenean denaren nahiko lotuta egongo delako, ez? Zuk esan da bezala, ez dakit ginekologia eta sexologiaren arteko lotura nahiko zuzena izan daiteke, naiz eta ginekologo askorentzat, akaso sexologia izan daiteken esparru bat oso arrotza, ez? Hori ere gertatuko da. Bai, lankide asko esaten dute, ni buruz ez daukagu ideiarik eta gustatuko litzaiguke zerbait gehiago jakitea, nahi batzutan iruditzen zait, kasi ez dakinak hobedula horrez sartzea, ze batzutan egoera batzuk patologizatzen dira inkluso, ez? Intentzio guztiarekin, pues, batzutan kontsultan galdetzen diaren, pues, zemuz bikote harremana, zemuz takizer, pues, pixka jotzen da normalitatetza daukagunera jutea, edo nei nere ustez, nere ideiatan, edo nere siniskeriatan, pues, zer dan honena,
pues horrea saiatzea kontsultan dagona eramaten, ez? Eta hori pues nere baloreak dira eta ez beste pertsona horrenak. Tira, atzoko tailerra aipatu dugu, menopausiaren inguruko tailerra zen, klimaterioaren izenpe horretan, pixkat hormonengatik ote den guztia, eta nondik nora joan zen tailerra, edo ze elkarbanatu zenuen 2 ordu terdietan gauza asko pentsatzen dut, hemen laburrean hartu beharko diogun neurria, baina zertan aritu zinaten edo nondik nora ibili zinen? Bueno, el tailerronek dakoan helburua bati bat da, pues ezagutzea garai hontan eman daitezken aldaketa guztiak, baita ere, zaila da, ez? Baina aldaketa hauek ez bakarrik sintomen ikuspuntutik ikustea, baizik eta baita ere, pues, bizitzako esperientzia moduan, ez? Etapa hontan eman daitezken aldaketa pues, abaniko guztia ezagutzea, baita ere, pues, aniztasuna ezagutzea, ez? Pues, igual ezagutzen ditugu, pues, azken hilerokoaren aiatzen dan adinaren media 51 urte dira, ez? Pues igual ezagutzen dugu adin horren inguruko emakumeen historiak, baina ez ditugu ezagutzen, pues igual 19 urterekin ubuluterigiri gabe geratu den eta kriston, ez? Aldaketa bortitza dauzkan emakume baten historia. Edo 55 urterekin eta duela urte batzuk menopausia izan zuen emakume baten, baina pues guaindikan erreprodukzio tratamentutan jarraitzen duen eta ume bila dabilen emakume baten historia, ez? Pues, pixka bat ezagutzea pues beste historia ezain ezagun batzuk eta denak dia bereziak, baita ere 51 urterekin azkeneko hilekoa median justu aiatzen zaion emakumeari, pues horren historiara bai berezia dela, ez? Baina, ez ahaztea eta kontutan hartzea beste aukera batzuk bai. Zer da menopausia, Maria? Menopausia, askotan menopausia izena jartzen diogu denari, ez? Aro honi. Galdera oso lehorrean egin dut, uste dut entzule guztiak eta denok daukagula ideiaren bat, noski, menopausia zer den, baina pixkat aratago galdetzen ari naiz aditu bati menopausia benetan zehazteagatik. Badirudi hemen ez dakidala zer den menopausia edo, baina uste dut dena ez dakigula torregatik galdera. Bai, izatez menopausia da mens, hilabete, zikloen etetea, pausa. Eta, orduan, menopausia da, zeinu bakarra da, azken hilekoa. Eta berez ez du etapa guztia besarkatzen, ez? Bakarrikan azken hileko honen momentua seinalatzen du eta gainea retrospektibo egiten da, osea, 12 hilabete pasadianen azken hilekotik esaten dugu, pues badirudi hori zala azken hilekoa. Ze nik duela hilabete uki bat dildumet ez dakit azkena izango otedan edo berriro datorkidan, ez? Claro, zeinu honek, pues igual kanpo, definiziontatik kanpo uzten du, pues tratamendu hormonala hartzen ibilidan eta hileroko hori gabe urte pila pasa dituen emakumeak eta guain pasadanak ja hilerokorik ez eukitza tratamendua utzitakoan, umetokia aspaldikendu dioten eta odoltzeari ere bai duela denbora bat utzi duna emakumea, baina obulutegiak dauzkanez hormonak jarraitu dituna geukitzen eta orduan pues ez da igual sofokoekin hasi, berolako beste aldaketekin hasi, eta aldiz klimaterioa hitzak pues dator beste eskaloi edo beste etapa bat esan nahi du, ez? Badirudi dala etapa gorena, baina, klaro, gaur egun pues hiltzen, daukagun bizi esperantzarekin hiltzen gehan arte, pues askotan azkeneko hilekotik hiltzen gehan arte, pues ez da etapa laburra, oso etapa luzea eta inkluso beste etaparen bat ere elkartzen zaio, ez? Orduan, menopausia hitza jartzen diogu askotan garaiari eta berez garaia klimaterioa da. Egongo dira kasuak, Marian, un klimaterioa hileko bizitza baino luzeagoa izan daiteken? Pues batzutan bai, ze badago jendeari gaina, 185 azken hilekoa dauka 45 eta 55 urte bitartean. Baina batzuk eskapatzen dira, ez? Media hortatik, eta pues, 30 piko urterekin, 20 piko urterekin ere euki dizakete azken hilekoa, eta gero pues, asko bizi baldin badia bai. Eta hilekoa, ez dakit, 12-15 urte bitartean edo iristen da gutxi gara bera? Pixia lehenagoa kaso ez dakit. Bai, lehenagore bai. Gainera, historikoki, gerota bizi esperantza luzeago baldin badaukagu ere,
azken hilerokoaren adina beti onda 50 urteren jirabiran, baino lehenengo hilerokoa bai aurreratzen jundala, ez? Orduan, klaro, pues lehen igual azken hilekoa ez genuen ikusten, zelenago hiltzen ginen, baino gaur egun ikusten dugu eta hortxe gehatzen geha, ez? Gaina, badirudi, gizakia gehala animali bakarretakoa, ustet balearekin batera, menopausia daukaguna, ez? Ziklo fertila bukatuta gero bizi geana. Eta badago hortikan, pues, teoria evolutiboren bat esaten duna, zentzua daukala, emakumea ugalkorra dan bitartean hiltzeko arrisku gehiago dauka, erditzeetan, aurdunaldian zehar, eta pixka bat badala, pues bizi esperantza luzatzeko helburuarekin badatorrela zikloen etete hau, eta baitare bilobak zaintzekoarena, ez? Amonaren garrantzia, pues pixkat, biologikoki edo, bai, interesgarria. Non iniz honetan pentsatu. Igual dare bai pixkat, erromantizatzeko helburuarekin, ez? Pues berez, emakume batzuntzako nahiko gogorra izan daiteken garai hau, bai. Bai, ez dakit, beraz akaso garantzitsuagoa da, ez? Klimaterioaren inguruan aritzea, menopausia beraren mugarritxo hortan kokatzea baino, ez? Bada garai oso luze bat, eta garai hortan pentsatzen dut, menopausia oste horrek utziko dituela hainbat egoera, hainbat ezaugarri ere, ez? Bai, hoxe zuk esaten dezun bezala, ez? Hitzez askoz ezagunagoa da menopausia, baino pues berez klimaterio hitzak pues etimologikoki askoz interesgarrigoa da, eta gainera nahiko deskriptiboagoa ere bada, ez? Gainera, pues garai honi menopausia deitzea da nerabezaroari menarkia edo lehenengo hilekoa deitzea bezala, ez? Pues bertan, hitz horrekin galtzen dira eta pauntan eman daitezken pues beste lagun, familia, gorputz, pentsamendu izakera aldaketa espektro guzti hori albo batean uzten da. Eta baita ere, albo batean uzten ditu, obulutegia ez daukatenak, ez? Pues, gizon gehienak albo batean uzten ditu, eta aldiz gizonek ere bizi dute klimaterioa, ez? Egia da, beraiengan aldaketa ez dala inbortitza. Osa, emakumeetan gertatzen dena da, obulutegiak diela organo bat, nahiko beraien funtzioa beste organo guztitan baino azkarrago agortzen dana, eta agortzen da bai lehenago denboran eta bai bortitzago abiaduran, ez? Orduan aldaketa asko ekartzen ditu oso epe laburrean, gizonengan aldaketak pues, badia pixkat gradualagoak, eta zentzu hortan ere aldaketa asko ematen dienan oso epe laburrean pues, pixka bat deskolokatzen gaitu. Pues pixuare bai, poliki irabazten baldin bagoaz, pues igual ez geha hainbeste enteratzen, eta inguruak ere ez hainbeste enteratzen, baino pues oso azkarre ematen dienan aldaketak, pues pixkat esaten zu, pues eski igual gorputz honetan enaiz ondo ulertzen, ez? Gizonei ere gertadakiek ege, eta pauntan, pues, bere burua hain ondo ez ezagutzea, ez ulertzea, baino emakumeengan aldaketak azkarragoa dienez, errazten du, pues, deskoloke hau. Horre, pentsatzen dut ere, ez ezagutzak izango duela, ez, genero ikuspegitik bere azalpen, ez? Orokorrean emakume edo aludun pertsonen, soilik emakume edo aludun pertsonek bizi dituzuen gaitzak edo gaixotasunak, izan dira historikoki, ez, gutxiago ikertuak, ezagutza gutxiago dago, naiz eta ikerketa egon sozialki ere gutxiago dakigu akaso, eta pentsatzen dut honek ere sortuko zuela, ez, emakume askorengan, bai menopausia eta baita klimaterio hori, akaso, pixkat, egoera ez oso eroso edo dramatiko xamar batetik bizitzeko arrazoia, eta agian hori ere irauli egin beharren zerbait da, ez? Bai, nik zerbait nola bizideten, hortan eragina gauza askok daukete, eta baita ere jasotako ideiak, inguruan ebai, zenbat pertsona ezagutzen ditudan ontan dabilena, edo lasaitzen dezakegunak, edo ez. Bai, kontsultan eta baita hierretan, maiz aipatzen den zerbait da, emakumek badaukatela gogoa, pues ez bakarrikan medikuntzak daukan ikusputu entzuteko, baita ere beste emakumeek nola bizi duten hau entzuteko, pues narratiba ez patologizante bat entzuteko gogoa badaukate, ez? Interesgarria da, eta ez da egitzuk
zure ogibidetik edo egokitzen zaizu horrelako egoeretan, ez dakit, tratamendua den hitza, baina akonpainamendua, ezagutza, ez dakit, bide lagun izatea, badago jendea konsultara doana klimaterioan murgildu eta pixkat bere burua galduta sentitzen duelako? Bai, ginekologia kontsultan egia da, askotan emakume kontsultatzen dutena eta pues erdigunean jartzen dana sintoma dala, ez? Baina sintomatik tirata, pues adibidez, harremanetan eragina eduki dezaken edo ezagutzen zaion zerbait da, pues azaleko eta mukosak pues poliki lehortzen juten diela, ez? Eta vulva vagina lehortu daitezke eta honek pues adibidez bikote harremanetan desiente erabiltzen baldin bada, pues gune hori pues ez atsegina da frikzioa edo eta behar bada ez dira ja hainbeste topatzen pues lehen topatzen ziren, ez? Leku edo egoeretan edo. Bai, egoeretan, ez? Eta igual kontsultatzen dana, pues da, lehortasuna daukat, azkura daukat, infekzioak dauzkat, baino igual hortik tirata, pues badago, pues ez erosonago, ez bikotea inbeste bilatzen, bikoteak enau hainbeste bilatzen, ze enau ez eroso ikusi nahi, bueno, ba distantziatzen bagoaz, orduan, hortik tirata, bai, ez dakit galderaz aurtzan. Bai, izan daiteke, bai, ea konsultara jotzen zuen jendeak, bueno, klimaterio edo menopausia osteko garai hauetan pixkat, bueno, galduta edo alako aldaketak somatzen zituelako, beraz, bai, bada erantzuna, bai. Claro, edo gertatu daiteke, ni igual oso mendizalea baldin banintzen, eta garai honen edo aldaketa hauen ondorioz, hasi naiz ez zurretan mina nabaritzen, muskulaturare bai galtzen joten goaz, ez? Bueno, apunte, ezurrak eta muskulatura maksimoa 25-30 urteren bueltan izan ditugu, osake, goiuri libratzen da, baina beste guztia aldapan berangoaz. Zuere bai, izan induen Maria. Bai, aldapan berangoaz, orduan. Aldapan berangoaz. Gauza desan izut, Julen eta Biok hemen gabiltza 14 orduak prestatzen, eta uste dute Julen... Bueno, Julen ari da 14 orduak prestatzen. Nik izena eman duzu. Zuk izena eman duzu. Desberitasun, nabardura hori ere garrantzitsua da. Biara monari urain arte beldurra nion, hemendik horrela panikoa diot ja, hori entzun da gero. Bai, minasen bera maldan bera joango gara, baina bizitzan gehiago. Bueltaka. Antza denez, bai. Amezetaraino bueltak eritxiko gara. Ba, igual aprobetxatuko eta esateko, mediku bila da biltzala 10 orduetarako. Bai. Bolondrez bila da biltza, eta kontaktatu ninduten, baino, bueno, ni ginekologiaz badakit, baino erreskate lanaz. Eta... Mendiaz ere, bai, uste dut Maria nahiko mendizalea dela. Oso mendizalea naiz, gustatuko litzaiak izugarri, baino, pues, entre Madrilen harrapatzen nahuela. Itxaso gabe, mendi gabe. Desastre. Uste dute Euskal Herrirako desenbarkoa prestatu behar dora emakumeonek. Gainera begira seguraldi daukago, euririk ez? Itzi egingo dugu bihargo izan. Euskal Herriko euria beste garai batean geratu zen, ja, hau ez da izan zen, Beraz, ari ginen, akaso norbait joan dakizukela konsultara, ba hori, igual sentitu du masa muskular galera hori, ezurren indar falta hori, ez dela bakarrik akaso zuzenean sexu harremanetarako bizi duen ondorien baizik eta, bueno, klimaterio honetan, beste inbate esparrutan ere akaso sentituko dituela pertsonak aldaketak. Bai, adibidez, ez? Nere identitatea oso mendizalea izate baldin bazan, eta batean aldaketa askoren ondorioz, ez banabil hain eroso mendian, igual norra izen ni, eta tokatzen zait pixka berdefinitzea, ez? Nere identitateare bai, edo pues lagunek beti izan badute hori, edo bikotearekin beti izan badut hau, eta bapatean pues ez baldin manabil ja hain gustora, hain harin ontan, pues igual bultzatu dezake edo erlazioiek galtzen nabilela sentitzerare bai, ez? Orduan, pues zentzu hortan, bai, badago identitatean eragin dezaketen, ez? Hainbat gauza.
Eta gauza betan guztietan, eta pixkanaka elkarrizketa amaitzen joate aldera, Maria, aipatu dugun komponente bat badago, zuke inoiz aitortu didazu sexologia oso ikuspegi emozionaletik edo ere bizita lantzen duzula, eta aipatzen ari zaren kaso betan, eta hemen pixkatu uste dut nazten direla ja ginekologia eta sexologia kaso, baina norbait doakizunean klimatirioaren garaioietan komponenteetako bat, zuk esan da bezala berdefinitze horretan emozionala da, erabatez. Bai, sexologian emoziotara jo baino asko jotzen dugu identitatera, bilatzera topatzea norbera nordan, norberarekin koherentzian ze gauza dauden, norberak ze sinismen, ze dauzkan, ze esanai ematen dien gauzei, eta norberaren esanai hoietatik tiratzera, ez? Ez profesionalen esanaietatik, baizik eta norberak bizitun gauza ematen dizkion esanaietatik tiratzen dugu. Horregatik ezain beste emoziotatik, baino bai gogoko ditun gauzetatik, desio ditun gauzetatik, interesatzen zaizkion gauzetatik, ondo doazkion gauzetatik tiratzera, eta baitare kontutan hartuta norberak dauzkan aukerak, ez? Pues ez espektatiba irrealetatik tiratzea, baizik eta erreala dan esparru horren barruan, nola hurbildu gaitezken gehiago, ni nor naizenera, nik zer nahi detenera, eta pixkat hori da, batik bat lantzen duguna. Maria, amaitu horretik entzulen artean egongo da, akaso menopausia gertu bizi duen, edo menopausian ote dagoen deskubritzen ari den, zezuk esan da bezala ez, norabait 12 eta igarotzen dira azken hilekotik menopausia definitzeko, baina esparru horretan baldin badago norbait, edo inkluso dagoeneko pixkat aurrerago, eta ja klimatirioaren barruan, eta bere buruarekin zalantzak baditu, ze gomendatuko zenioke, edo akaso zuzenean profesional baten eskutan jartzea da bidea akaso honetan? Eske oso zaila da, erantzun orokor bat ematea, norberari zer doakion ondo, norbera bakarri daki. Nien naiz inoren bizitzan aditua, ez? Askotan jotzen dugu profesionalen bila, eta garai hau ez da atzean geratzen, ez? Badirudielako bestek daukatela guretzako erantzuna, guretzako formula magikoa, eta emakumeen prozesu askotan, eta are gehiago olako amatasun, menopausian, ez? Badirudi laguntza profesional beharra dagola, medikuek badakitela gu baino gehiago, beste profesionale badakitela gu baino gehiago, eta bakoitza da, ez? Bere bizitzan espertoa, eta bakoitza da bere bidea, hobeto edo okerrago egiten dakina. Etapa honetako urteetan hormona gora berak aldaketa dexente ekarri ditzakete, baina gero hormonak baretzen doaz, eta badirudi badagola gero ez lasaitasun edo norbera bere buruarekin berriro bat egiteko tartea badagola aurrerago. Aizu, erantzuna, iruditu zait, naiz eta zehaztasunetan ezin murgildu uste dut erantzun nona dela. Norberak bere gorputza ere eta bere bizitza ezagutu behar du, eta prozesu horietan, gero behar den momentutan ere laguntza bilatu. Maria López Altuna, plazer bat izan da gaur zu gurean izatea. Uste dute aitzakiren bat ere geratuko zaigula bigarren kaferen bat hartzeko etorkizunean. Beraz, eskerrik asko, ez dakit Madrilerako buelta noiz egingo duzu, baina egiten duzunean, asko ez ezazula falta ez itxasua eta ez da mendi ere. Mi esker. Oso gustora egon naiz, mi esker zuei. Venga, nahi duzun arte, zein du asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gerra haundiak dira maitea, nonbait Mesopotamietan. Hemen denborandoa,
barrazkiloen gainean eta inurriak gerran daude. Uolak izan dira lastan, lurrikara katolikoak, nire riksterez kanan, euli bat besoan beralez. Atzo, apirilak 29, belaunaldien arteko elkartasunaren eguna ospatu zen. Egun horren helburua gazteen eta adinekoen arteko aurreiritzi edadistak ezabatzea da, hori gizarte osoari ekarpen handia eragiten dioten belaunaldien arteko loturak sendotzeko funtsezkoa delako. Fundación Grandes Amigos, Fundación Pilares, Envejecimiento en Red, Helpage International España eta Matia Fundazioek elkarrekin heldua naiz zu bezalakoa naiz kanpaina garatu dute eta adinekoekin eta gazteekin hitz egin dute eta beraiei emantzaile hitza bakoitzak bere ikuspuntutik edadismoa nola bizi duten kontatzeko. Eta guk lehen ere bigarren kafean izan genuen eta adinkide elkarteko Gipuzkoako arduradunaren Miriam López gonbidatu dugu, batzoko egun horren ingurukoak eta aipatu dugun edadismoaren inguruko hoietaz apur bat hitz egiteko. Egun hor Miriam eta ongi etorri. Orain bai, egun hor Miriam. Egun hor Miriam, orain entzuten dizugu. Zuk ere bai guri? Vale. Vale. Bai, primera entzuten dut, bai. Ederki, Miriam, aipatu dugu, atzoko egun horren bueltan, edadismoa kontzeptua jarri nahi izan dela mai gainean, eta horretarako, adinekoak eta gazteak hartu direla, erdigune modura. Konta iguzu, lehendabizi, zer den edadismoa? Bai. Bueno, ez dakit aukera izan dezuen bideo ikusteko, baina hor ikusten da, jendeak ez daukala oso argi zer dan edadismoa, ez? Eta azkenen edadismoa da, edadearen arrazoia dela eta jendea gutxiestea, bai? Eta gehien bizi dutenak dira, bai adinekoak eta bai gazteak. Eta orduan, bueno, atzo zan horren inguruan hausnarketak egiteko, egun polita. Esan liteke, Miriam, edadismoaren inguruan, edadismoaren buelta horretan, bai adineko eta bai gazteen artean, aurre iritzi edo klitxe asko daudela eta erronka hoien aurka egitea edo hoiek botatzea dela, ezta? Bai, hori da. Azkenen, heldua dien pertsonengan ikusten dana da, diala auskorrak, mendekoak, desberdinetan ikusi alda hori, eta gazteak justo kontrakoa, ez? Ez dutela ezertarako balio, zoroa diala, bigunak, eta okerrena da gizarteak hori horrela ikusten dula, eta gaina gu geu azkenen begiratuko bagen gure barrura ere hori barneratuta dugula. Orduan, bueno, hortan egiten dugula, ez? Horren kontra juteko. Hori da, eta horre oso kontuz jokatu behar den eremu bada, ze bai gaztei eta bai adinekoei alor psikologikoan edo sekulako kaltea eragiten dien aurreiritziak dira. Bai, mina handia egiten du. Orduan, horregatik ekintza intergenerazionala egitea eta sustatzea oso garrantzitsua. Denak ikusi ahal izateko, dena daukagula asko ikasteko besteen. Eta hori azkenean bizituta da ikasten den bezala. Eta ekintzak eginda. Eta gusaiatzegiana da topaketak egiten edo ekintza desberdinak belaunaldi desberdinen artekoak denekin gustora egoteko, ondo pasatzeko, asko ikasteko eta sorpresak hartzeko, ez esateko, nik hau ez nuen espero, edo haze sorpresa honekin. Eta hor, Miriam, beste alde batetik esan duzu, gazteak eta adinekoak elkartuta egiten diren ekintza egiten sorpresak hartzen direla, baina hor beste gakoetako bat izango da ez, eta kaso galdera magikoa edo erantzun magiko hori litzateke, nola helarazi edo nola trasladatu gizartera edadismoak eragiten dituen kalte horiek? Bai, hor lanketa polita dago eta asko falta da administrazioak pixka gehiago implikatu beharko lukete hor, lehenengo ikerketak egiten datu objektiboak izateko,
eta gero ikerketa horietatikan difusio bat egiteko, ez? Eta gizartera zabaltzeko, hori ezala horrela, eta denen esku dagola, komunidadearen eskuan dago horri saiestea eta horri buelta ematea. Zeren esaten dezun modun, honek gero osasun mentalean sekulako ondorioak ditu, eta hori saiestearren, ez? Osasun mentala aipatu duzu, Miriam, egia da, pixkanaka, gero eta lehen lerrotik gero eta gertuago dagoen gai bat dela, baina zuek bidalitako oharrean aipatzen duzu, ez? Esate baterako adinekoen kasuan, hauteskunde mai batean 70 urteko pertsona bati egonalizatea ukatzea bezalako adibideak jartzen dituzue. Gizarteak horrelako ekintzak, horrelako jokabideak dituenean, benetan pentsatzen du, esan edut, egiten duen horrekin, ekintza horrekin ze kalte egiten ari den, edo berdintzegu eta nolabait ere klitxe horiek erabiltzea lehenesten dugu, kontuan izan gabe pertsona horri ze kalte egiten ari garen. Nik usteet horren barneratuta daukagula ez gehala konturatzen. Osea, ez gehala konturatzen hori gertatu egiten dala, ez? Esan dezun bezala, 70 urte baino gehiago izatagetikan, hauteskunde mai batean ezin da parte hartu, edo agian supermerkatu bateko txartela ez emateko, ez emateko arrazoi bat izan daiteke, eta hori dena eskizia konturatzen existitzen dela. Edo medikutara juten dianean, lehenengo medikazioa emate zaie, igual psikologo baten tratamendua ematea baino. Baina nik uste ez gala konturatzen. Zeren ni seguru nago hori, jende gazteago hori, edo 50 urteko norbaiteri, kontatzen baldin badiozu, hori horrela dala, seguro bera aurpegi aldatingo dala. Baina horren barneratuta daukagu gauzak horrela diala, ez egula klika egiten, ez gehala konturatzen, eta orduan ez egu ezer egiten. Nik ez dut uste berdin digunik. Baizik eta normaltzat jotzen dugula. Eta hor dago araza, hori da erronka. Eta gazteen kasuan ere antzeko zerbait esan genezake, ez? Gazteek egiten dituzten ekarpenak edo gazteek nolabait ere, beti esaten da gazteek ez dutela ekimen edo iniziatibarik hartzen, eta hartzen dutenean akaso gutxietxi egiten ditugu, eta horrek ere beraiek kaltea egiten die. Bai, berdina gertatzen zaie. Nola esaten da gabea diala, edo zoroa diala, edo gaizki egingo dutela, ez? Agian lan munduan ere arazoa dauzkate lanean hasteko. Horregatik gaztea dia, zoroa dia, gaizkingo dute, eta benetan norbaitekin itzeten baldin badezu, esango zu, nik ere ukin duen nire lehenengo aldi bat, eta nire esperientzia baneukan, eta nire ikasketak. Osea, barneratuta daukagu, eta berdina gertatzen zaie gaztetxoi. Ez gea konturatzen ze nolako ondoriak euki dezaten gazteen baita ere. Imaginatu zure lehenengo lanpostua eta ezartzea gaztea zehalako. Eta gaizki egingo duzulako. Kasi nada. Askorako mandezaken gaia da, eta kaso hausnarketa sakonago bat ere behar duena. Badakigu gaurkoan Miriam López oso lanpetuta zabiltzala, eskertzen dizugu, bigarren kaferako tartetxo hau hartu izana, eta esandako akaso, gai honen aitzekian, modu sakonagoan beste baterako ere itzordua jarriko dugu. Mila esker Miriam eta segi ondo. Bale, mila esker zuei, eta besarkada bat. Beste besarkada bat bueltan, baina goizeko 11:03 gu bueltaka eta saltoka estudio zentraletara, naiz irratiaren estudio zentraletan, gure lankide Zurin Iglesias Prest baitaukagu, azken ordukoa gurera ekartzeko. Zurin, egunon. Egunon Inigo, egunon guztioi, 2 urte eta erdiko kartzela zigorra adostu dute astearte honetan epaiak eta Iruñeko pedofiloak. Adingaben sexu irudiak zituen Iruñeko bizilagunak Nafarroako lurralde auzitegiarekin 2 urte eta erdiko kartzela zigorra adostu du, 26.800 artxibotik gora edukitzagatik eta partekatzeagatik. Horrez gain 8 urtez, adingabekin zerikusia duen edozein lanbidetan aritzeko debekua ere badu, fiskaltzak 8 urteko espetxe zigorra eta 20 urteko debekua eskatzen zuen. Iazko maiatzean atzeman zuen poliziak ustezko delitugilea, 3 USB memoria, 2 disko gogor eta sakeleko telefono bat konfiskatu zioten, bertan
800 bilotik gora eta 26.000 irudi topatu zituzten, guztiak haurren sexu harremanak ziren. Eta bestalde, Nafarroari dagokionez ere, barne produktu gordina 0,8 hazi da urteko lehen hiruhilekoan eta urteko tasa 2%koa da. Nastatek argitaratutako datuen arabera barne produktu gordina 0,8ko igoera izan du eta hori aurreko hiruhilekoa baino 2% gehiago izan da. Alegia, urteko tasa 2%koa da, aurreko hiruhilekoan 1,5 izan ostean. Hazkunde ritmoaren bizkortze hori industriaren dinamismo handiagoarengatik izan da eta amaitzeko trafikoari begira badugu zer nabarmendu bidelanak direla eta NS34 errepidea Deban Txandakako zirkulazioa ezarri dute, beraz, Erne ibili esan bezala NS34ean bidelana direla eta Deban Txandakako zirkulazioa ezarri baitute, hori exe beraz Inigo azken ordukoak. Eskerrik asko Zurine Iglesias lankidea, guardiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian, eta gu bien bitartean, aurrera menzuekin bigarren kafea hartzen jarraitzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Let's start at the very beginning, a very good place to start. When you read, you begin with A, B, C. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The first 3 notes just happen to be Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti. Oh, let's see if I can make it easier. Do, a deer, a female deer. Re, a drop of golden sun. Mi. Horrela goxotasun osoan abiatzen ari gara txuribeltzeko teklen tarte hau, baina gaur uste dute gaur ere azterketa datorkigula Julen Maialen Tellabide. Egunon. Egunon. Azterketa dator. Ez. Seguro. Gaur dator azalpena. Azalpena. Azterketa horrengo aztian. Horrengo aztian, bale. Ez, da ongo. Baina, gaur noten izenen jatorriaz, nahi dizuetitzen. Ze bere garaian ikasketa urtetan esplikatu ziguten, baina enintzan ezerta zenteatu, xasan. Eta gerora berriro investigatu dut nere kabuz daidana, eta ez da erresa izan, baina bengo zulertu dut. Orduan, nahi ulertziak kosta baldin mazait. Ez dut nahi esan, musikarixia ez dan batentzat. Baina ni saiatuko naiz, for dummies, esaten dana, alik eta erresen esplikatzen. Eta beste gauza bat, solfeoaz inoiz norbait kexatu baldin bada, ez dakizute zertaz libratu ginen oain dela 5 urte. Askoz ez zailo zan. Bai, askoz ez zailo. No, jakin badakigu Maialenek piano askatu duela gaur azalpenerako. Bai, así que zer dator. Hori da, pianoa prestatu dugu. Berez erresa da, eta ez dut pianoa asko joko, ez galduko hortan, baina egia gaur zuen arreta berdetela pixkat, hola, bereziki. Inigo gaur pakitz lanpetuta sozelata idana, baina aldezu jarri biderunt omnest, perotinena, favorez. Noski. Lanpetuta, dian, beti nago lanpetuta, hemen, hauza asko egin behar dira, baina. Bueno, entzuten zauzen entzat, ze musika mota dago? Piskat Gregoriar sonatzen du. Piskat ez. Bai ez? Hemen diagu beldurra jotagoa, ze Maialen dator eta Maialen Piskat Gregoriar... Ez, bale. Barkatu baina, ez. Txantxetan ari. Kisto nirakazeko xuan, no me fastidies. Bueno. Biderunt omnes aigean zuten, da... Gregorianoa pixkat moderno, komila askon artian, zeu da 12. mendeko, alegia 1100 piku garran urtekoa. Bueno. Izan ere,
Atzo goizekoa. Bai, osea, eta modernoa da, así que pentsa zelakoa gainontzeko gregorianoa. Gaina eskau polifonikoa da, eta hori guztia, así que bai, oso modernoa da. Gaur egun erabiltzen ditugun notek, do, re, mi, fa, sol, la, si, guztiek ez, baina gehienek 1000 urte dituzte ja, honezkero. Bai, gutxi gora bera. Denek ez. Denek ez. Hor da honik uste baita honek. Denek ez, hori hona da, bai. Hori denek ez, baina gehienek bai. 1000 urte dituzte ja da, eta ez dugu beti sistema berdina erabili soinuek izendatzeko, eta horretik kantu gregorianora jun behar dugu, horraino jun behar dugu, erdiarora jun behar dugu. 9. mendearen aurretik, ahozko transmisio erabiltzen kantu gregorianoko melodiak urteetan zehar transmititzeko eta abeslarien artean transmititzeko. Etzean idazten, baina gutxinaka sistema neumatikoa garatzen da. Sistema neumatikoa da, letra zeukaten idatzita, hola ez dakizen bat liburutan, eta hitzen gainean zeinu batzuk zeuden, noten norabidea adierazten zutenak. Osea, pixkat eskuekin egiten zian, askotan da hori guztia. Adibidez, nik onartu berde dakat tatuaje bat, dala grekoen epitafio de 6 kilos, eta más o menos antzeko idazkera zeukaten, beste sistema batekin, baina baita ere da letra idatzita, eta gainean zeinu batzuk noten norabidea adierazten dutenak. Sistema neumatiko hori, claro, eski hemen ulertu behar da, musika gregorianoa dago Alemanian, Frantzian, erreinu ezberdinetan, Espainian baita ere, Iberiar penintxulan, claro, ez dezagunaztu erdiaroan gaude, Espainia ez da existitzen. Iberiar penintxula da, eta arabiarrek daukate konkistatuta. Baita ere, bakoitzak desberdin egiten du. Ez dago sistema unifikatu bat. Eta, de hecho, Frantzian batez ere Languedoc, bueno, gauza asko daude hor. Kontua da hori, dagoela sistema bat. 8. mendean, Pablo Diakonoak dela monje bat, horrekin gehatu besterik gabe, gizon honek idatzizun olerki bat, eta olerki hortan erabilizun musika arabiarrean erabiltzen zien notaziorako noten silabak. Diala, hemen dazkatela apuntatuta, mim, fa, sat, lam, sin, dal, ra. Piskat ezagunak, ez? Bai, jantzekotasuna badute, bai. Bai, familiakoak egiten zaizkigu. Berriro esango ditut, mim, fa, sat, lam, sin, dal, ra. Gure mi, fa, sol, la, si, do, re. Bai? Olerkiak gola dio. Utquem laxis resonare fibris, mira gestorum famuli tuorum solve polluti labi reatum sancte Johannes. Alegia, esaldi bakoitzeko lehenengo silaba, lehenengo silaba da, hauetako bakoitza. Entzun dezagun, abestuta, ze hau da, ereserkia bat, San Juan Bautistaren ereserkia, abestu egiten zen, eta hori dana. Bagoaz, Mi. Fa. Sol. La. Sancte Johannes. Hori da. Hau izan zen, olerki bat, besterik gabe, kendu dezakezu ino, ze hemen ja azten dira baien gauza latinekin da, ez da egoia inbeste interesatzen. Hau zen, olerki bat, besterik gabe, olerki bat intzan, ariketa moduko hau eginez, eta puntuz, hau, etzan erabili ezertarako. Hau izan zen, olerki bat, besterik gabe. Ordea, 11. mendean, alegia, 1000 eta piku urtea, ez dakit esaten den Guido edo Guido d'Arezzo, hemen italiarra euskera ez dakit zein den, ze askotan entzuten dut Guido, baina beste batzutan entzun dut Guido, Orduan bie bali dute. Vale, pues d'Arezzo gizon honek, monje benediktinoak, sistema bat garatuzun, nun kantu liturgikoan erabiltzen ziren 20 soinuak gutxi gora bera, batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, izendatu eta idatzi zitezken. Da, ontako pianora jun behar da, bai da, esplikatu berdetena, pausoz pauso. Honi solmizazioa deitzen zaio. Badu zentzu ez?
Solmizazioa. Bai, noski. Bueno, Maialen badoa gure pianora bidean, gure kamara inteligentiak jarraitu du, pixka gehiago jarraitu bertzun, ez? Hola, erdibidean geratu zigo. Hortxe, uste dut ikus dezakezuela Maialen pianoan, eta segunduan Maialen mikrofonak edireki behar ditu dalako. Itzegin pixka bat? Ba ez behar bezala bintzate, baina pianoko mikroetatik barrena entzuten zaizu, bai? Beraz, ez dugu Maialen behar bezala entzuten, segundu bat, oraintxe konponduko dugu. Bale, horren bai, entzuten dugu Maialen teiabide, barkai guzue. A ber, solmizazioa. Solmizazioan ditugu 20 soinu. Bai, diala, hasita hemendik. Onaino, hauek bakarrik dia gutxi gora bera, ahotsak hartu ditzazken soinuak, ahots normal batek, batez ere koru bateko ahots gazte batek, pentsatu ezagun Gregorianoekin gaudela oraindik. Kontua da, soinu hauek etzian izendatzen. Baizik eta idatziz adierazten zian, letren bitartez. Zegon tratadu bat, dialogu sin musika ditzen dana, nun erabaki zuten abecedario latineko letrak erabiltzea. A, B, C, D, E, F, G. Hauek ezagunak egiten zaizkigu? Adibidez, musika amerikarreko zifratuan, ez da? A, la. Hori da. Kontua da, ez zaukaten izenik, ez zuten esaten A soinua. Ez zuten hori esaten, orduan. Guido Daretzok proposatzen duena da, hartzea. San Juan Bautistaren ereserkiako olerkiko lehenengo silaba horiek, eta soinu hauei ut, re, mi, fa, sol, la deitzea. Ut. Utkuan laxis azten delako olerkia. Orduan daukagu. Ut, re, mi, fa, sol, la. Baina, klaro, gogoratu dezagun. Alde batetik daude soinuak, beste alde batetik daude silabak. Horrek ez du nahi esan, gure gaur egungo la, orduko la denik. Ahí ba. Hor dago movida. Orduan, dia 6 silaba, 20 soinuntzako. No salen las cuentas. Osea, ez diatatzen kontuak. Orduan, egin zutena da, 6 silaba hauek hartu, eta sol, do eta fa tik hasita, gure sol, do eta fa, alegia G, C eta F tik hasita, sol, do eta fa, solen ikurra, doren ikurra eta faren ikurra, gerora datorrena, hortik hasita, ut, re, mi, fa, sol, la, ut, re, mi, fa, sol, la, ut, re, mi, fa, sol, la, eta horrela demora. Beste bat egin. Ut, re, mi, fa, sol, la. Bastante bien, ¿no? Bastante, bai. Bueno, horrelako 7 ateratzen dira. Claro, zein da arazoa? Musika polifonikoekin hasten geanean, zuk bali makazu tiorba bat, vale? Erdiaroan gaude. Musika errenazimentuko musikan gaude. Dakazu tiorba bat. Dakazu biola de gamba. Dakazu bi abeslari eta dakazu ez dakizer. Zein dala? Zein dala? Ze daude, lau edo bost la. Gaina toki ezberdinetan da elkarrengandik oso gertu. Ez du, sistema honek funtzionatu zuen 500 urtez, más o menos, abesteko batez ere. Abesteko, baina adibidez, hemen badago gauza bat, gurera, gaur egunera etorri dana, dela oso interesgarria. Zein da ut, re, mi, fa, sola honen gakoa? Ut, reren artean, tono bat egon berda. Re eta miren artean, tono bat egon berda. Mi eta faren artean, tono erdi egon behar da. Fa, solen artean tonu bat egon behar da, eta sol eta laren artean tonu bat egon behar da. Ze pasatzen da?
Hemen guztian, ez da beti hori gertatzen. Adibidez, fatik hasten geranean, ut, re, mi, fa, mi eta faren artean tonu bat dago. Soinu hau, B da beraien albumean, digamos. Leheno komentatu ditugun izkietan. Hau B da. B biguna egin behar da. Alemanez nola deitzen zaio horri? B mole. Alegia, gure bemola. B naturala egiten zanean, B kuadratum deitzen zitzaion. Alegia, gure B kuadroa. Eta hortik dator guztia. Ere. Bueno, Maialen badator bueltan gure entrevista gunera, segundu baten Maialen, hemen mikroak aldatu behar ditu dala. Ulertu den galdetzen du. Hombre, nik ulertu dut. Akaso solfeoan ez zer ez dakien norbaitentzako pixkat zailagoa izan daiteke, baina bai, uste dut ulertu. Aian fijatuko zinaten ez detela si aipatu ere egin. Bai. Ze bakarrik ut, re, mi, fa, sol, la hortan zentratu naiz. Ze pasatzen da sirekin eta ze pasatzen da dorekin. Si ezintzan esan. Debekatuta zion. Oso baikorra delako. Ez. Hori da arkakusok egin duen txistea. Benetan? Esan du, barkatu. Bi egin ditu, parentesi txiket egingo dugu. Gure entzuleari gaurko ikasgaia harintzeko. Pixkat, herrira jetxiko dugu hau. Kontortu zarete oso baikorra dela, positibista. Si izan baina, nun doa? Dio, barkatu, ezin izan dut aguantatu. Pentsatzeko txokoranoa Maialen barkatu arren mesedez. Oso baikorra dela musika, noten artean si duelako. Nire buru azkarregi doa, jajaja, ale, baniju. Klaseko bihurria arkakuso. Klasekoa bizkorra. Baitare. Hiru egunerako etxera. Ziren asuntoa da, fa, leheno komentatu dizuedan, F soinuaren eta B soinuaren artean, daude hiru tono. Hori da disonantzia bat. Horri ditzen zaio tritonoa eta da disonantzia bat. Disonantziak ezin zian existitu musika kristauan, ze da diabolus in musika. Literalmente, diabolus. Orduan etzan izendature egiten. Eta interval hori ez gertatzeko alteratu egiten zen, komentatu dugun bemole edo B kuadratum horrekin. Batez ere bemola. Eta gero gurera iritsi da bemol hori. Horrek gero berera gina du harmoniaen eta bar, ezta? Hemen ez dago harmoniarik. Baina gero ora izan zuela esan nahi dut. Baina 5 urte gero. Ados. Bai. Eske gauzak oso motel aldatu zian. Bide batez, konsultatxo bat egin dut. Guido D'Arezzo. Guido esaten da. Vale, pues Guido D'Arezzo. Gizon hau pedagogoa zala baitare garatu zuen bere sistema zoramen hontan, nun 6 silaba errepikatzen dian 7 aldiz, eskuan antolatu zuen hau dana. Eta honi deitzen zaio esku guidoniarra. Nik beti gidoniana esan dut, baina guidoniarra izango da. Ut, re, mi, fa, sola, ut, re, mi, fa, sola, eta horrela 20 soinuak. Orduan indezakezu. Ut, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol. Eta horrela erakutsi gainontzeko abeslariei. Kristo bat. Osea, ez kejatu gaur egungo solfeoko klasietas. Hori, inorari da etxean ez dut ulertzen. Seguraski, garai hartan ere asko ez duten ulertzen. Berez, honek simplifikatu egiten zuen asuntoa, ni ez nago hain ziur. Baina, benetan esaten dizuet, hemendik datorrela... Baina hor, bazegoen ja komponente visual bat. Bai, hori da. Ut, re, mi, behatz berean egin, eta bestera salto, eta atzera, eta... Kontua, jakin bertzen nula, nun hasten zen sekuentzia bakoitza. Eta 20 soinuak, espiralean egiten dira, falange bakoitzarekin, da gero azkenekoa kanpoan dago. Osea, kostatu zaitena, hau ulertzia, benetan, piano horrian en plan, vamos, horrenik zentzu euki berdu. Baina... Atera kontuak. Hori da, baina saiatu nahi zalik eta simplen esplikatzen, gauza asko utzi ditut hortik kontatzeko, baina bueno, kontua da, gizon honek baitare eskuaz gain eta noten izenaz gain baitare ezarrizun tetragrama, ez pentagrama, musikariok gaur egun erabiltzen deguna, baizik eta tetragrama. Zergatik, leno, komentatu dizuet hasieran idazkera pneumatikoarena. Hasieran jartzen zuten lerro gorri bat, eta lerro gorri hori zen la. Konturatu zian, etzala nahikoa, altuera ondo determinatzeko. Hau altua dago, besuago, orduan gizon honek 4 lerro proposatu zituen. Eta fa, sol eta do, ikurrak edo giltzak.
Eta poliki aurrera doaz gauzak, eta pentagrama erabiltzen hasten geha, eta gauza denak. Eta entzun dezagun, hau da, niretzako txiste pentagrama da, personal bat. gaur egun oraindik partitura zahar batzutan, aintzineko musikan eta oraindik ikusten diren laulerroko Bai. pegote karratu xamar batzuk. Hori da, bai, eskritura kuadrada itzezai horri. Horren azalpen oso simplea da, nola lumak zian usteet antzarraren lumak puntan bukatzen da, eta orduan gauzak karratua tatze zian. Osea, etzan karratua zeba... Marrazteko erresagoa zelako, alaxe egiten zelako. Hori da, bai, osea, luma borobila izan balitz, idazkera borobila izango litzateke, beste gabe. Entzun dezagun, hor Sidon zim, hau da, niretzat indeten txiste pertsonal bat. Osea, berdin dit ez bali mazute harrapatzen, baina niri honek grazia egiten ditorren jarri. Arkakusoko orain esango du, honei niri grazia egiten dit, eta, osea, zuri grazia egiten dizu eta niri ez. Baina gidoia nik egiten dut. Bale, hemen nik agintzen dut. Si, la, sol, la, re, si. Fa, mi, re, mi, fa, re, mi. Kontua, aukeratu eta besti hau, si eta dori buruz haindik ez dizut hitz egin da, besti hau da, si, dosi, besterik gabe, eta niretzako txiste bat, besterik gabe. Eskerrik asko gauza hauek iten usteagatik. Uste dute, badaukagula musika talde bat dagoeneko zure txiste hau borobiltzen duena. Zein? Sidoni. Ai, egia. Izan bertzen Sidomi, emerekin. Baina Sidoni da, txistea zuk zuretzat egin duzu. Bueno, Sidoni eta berriro ni. Sidoni ni. Bueno, en fin. 16. mendean, alegia, 1500 urtean, musika polifonikoak eta instrumentalak zekarten konplexutasunaren ondorioz, si nota sartzea erabakitzen dute, aipatutako olerkiaren Sanctus Johannes inizialak hartuz desei. Besterik gabe, hor dago, hortik dator, besterik gabe, ez dauka misterio gehiago. Ala. Bai, ez baino, ostra, kurioso da, Bai. Eta do, 17. mendean sartu zen Jean-Baptiste Doni deituriko musikologo bati esker. Bere iritziz, ut silabak arazoak ekartzen ditu abesterakoan segia da itxieran bukatzen dela ut hori guztia. Frantsesek mantentzen dute, ze frantsesako lakoa dira, baina gainontzeko planetak do erabiltzen du. Frantzian ut erabiltzen da? Oraindik ut erabiltzen dute. Solfeoarako garaian ut erabiltzen dute. Bai. Abesterakoan bakarrik. Gero esaten dute hori do bat da. Baina abesterakoan pentsatu zuten do hori utikan. Haze, utekabekoa. Gaur goiurik ez txintik esan, Ixi dago. En fin. Kontua da, ut do bezala, digamos, bataiatzen duela, berak esaten du dela dominegatik. Baina danok dakigu dela, bere abizena doni da, eta do jarri nizion da, jazta. Nik uste, bentsat, hau igual da nire partetik espekulazio absolutua, baina berdin dit. Berak esaten du dela hori domine, dominus, jainko garen gatik, baina ez. Eta gaina lehenengoa delako, ez? Baina doni gatik da, jazta. Do de doni, eta punto. Sidoni, hortik golador. Sidoni, donitik. Ba igual, euskalo. Hausnarketa pare bat inedizkizuet. Gure idazketa sistema, musika idazketa sistema, azkeneko 500 urtetan ez da ia aldatu. Aldaketak jasan ditu, baina oso gutxi. Ordea, benetan efizientea da. Ze adibidez, postal kolekzionistakeko kontzertuan atera akolazion. Ze, begira nolakoa den, zelako efizientea den gure musika teorian sistema, nun Inigok bere abesti berri bat improvisatu edo, abesten hasi zinean, giratu zinean da zantzen igun, la, fa, do, sol. Eta Juanjo kanderreketanik, bagen ekintzein bergenun. Nik ez. Tunka, zuk. Lau silabakin abesti oso bat ingenun. Olako efizientea izatera iritsi daiteke gure sistema. Horrek ez besan nahi, honena denik eta gauza bidanak. Baina egia da, 500 urtetan landu den zerbait, iritsi dela, nik uste bere puntu gorenera. Batez ere, estatu batuarren zifratu amerikarra sartu zenetik, gauzak asko simplifikatu dituena. Baina berez hori, zuk esatituzu lau silaba eta besti oso bat egin daiteke.
Gerozuk abesten dituzu 80.000 zure letran, baina guri 4 silaba esan da. Silaba ezberdinak dira. Hori da, silaba ezberdinak, baina guri 4 esan da, ja abesti oso badakagu. Eta hori esan dizu dana, honekin ez dut nahi esan sistema honena denik, ze indiarra, indonesiarra edo txinara edo sistema txinatarra entzunez gero izugarri konplexuak eta aberatsak dira, eta gure belarrientzat oso arrotzak, ze dana esan berda, izendatu ezin dezakeguna ikusi ezin balima dezakegu entzunare gutxiago. Osa, hor badaude matiz batzuk gure belarriek ez dituztenak entzuten oraindik. Así que hoixe, nire partetik. Hauxe da, Maialen Tellabidek bere tarte izteko baliatu duen edo aukeratu duen kantoa, baina nik gidoi aldatuko dut, eta beste hau aukeratu dut. Hau Maialen entzat ezaguna izango da, baina, karo, jazzaren egunean Maialen Tellabide zoriondu beharko dugu. Abixai. Bai, abixaikoen da. Jo, eske da, entzuten ditut 10 segundu bakit nordan ja. Bai, abixaikoenen rememberin kantua. Zorionak, Tellabide! Zeba? Jasaren mundu eguna da hor, ez? Baina, mi eso me coge tangencialmente. Tangencialmente harrapatzea ditu? Bai. Ai. Nik jazz ikasieten arren, eske jazz musikari izatea beste gauza da, Akabaramos. Oain jazz musikari izatea beste gauza da. Zer da bai jazz asko aldatzen ari da neska hoi Julen. A ver, popa jotzen duen edik asko aldatzen. Esplikatu. A ver, hemen. Nik uste, jazz munduan dagoen jendea, jazz musikaria konsideratzen den jendeak jazza egin berdu. Ta jazza zer dan, batez ere 100% jazza zer dan, ja, gaur egunean, nik uste oso mugatua dagoela. Hola esan gizut, Esperantza Espaldinek bere buruataz ez balimadu esaten jazz musikaria dela, nik ezin dut esan nire buruaren inguruan jazz musikaria naizenik. Inundik inoa. Jazza ikasi baldin baduzu eta jazza jotzen aritu bazara, izango zara jazz musikaria, pentsatzen dut, otio nik. Uste ez dala nahikoa. Bueno. Estupendo, jarri gara, Bai, ez dakit. Da, nire parte, eske oso zaila da definitzea. Banik, bateriako raidari katetxo egitako jarri nionetik, nire burua jazz musikaria bezala definitzen dut. Komuneko eta poiko... Hori. Eske bi aukera daude. Zomanen, 80 euro ordaintzea katetxo horrengatik, edo herriko fontanerian 7. Hori da. Edo taberna batetik garai bateko bomba zisterna egiteko baten katea ostu eta... Bai, gehola ibiltzen zinen, hankapuntietan goitik tiratzeko soka etzela goiristen bera. Baina raidean katea, txaka. Haure frikismo xamar, entzuleak kokatzeko, bateriaren plater baten gainean kokatzen da zentrotik periferiaruntz, plater borobi horren kanporuntz, zirkunferentziaruntz, sokatxo katetxo bat, komuneko, tapoia zintzilikatzeko erabiltzen den bolatxo dun horietakoa edo antzekoa, eta ordan platerak egin beharrean egiten du zeolako dantza bat. Hori inoiz ikusten baduzue, hola, sofistikazio ikaragarriaren tankenan ikusten baduzue baterista hortxe jo eta katea dardarka eta gero eskuarekin gelditu eta kristonen egiten ariko balitz bezala, izan daiteke Julen eta errealitatea da komuneko katetxo bat dela, baino, bere efektua egiten du. Zalantzari gabe. Bale, ez dugu Maialen Tellabide zorionduko, bera ez da jazz musikari konsideratzen, baina zoriondu dugu lehen, Aizea Marti hartu esaterako. Iñaki Salvadorreka gaur bertan igo ditu, ez da izema publikazio bere saretara, Hortxe Gonzalo Tejada kontrabaxu jolearekin eta Luis Camino perkusionistarekin Woody Allenen pelikularako Friskin Festivalerako grabatzen ari ziren hartakoa. Rifkin Festival da, ez da? Nola, Rif? Zer esan dezu? Goiuri barkatu hortxe da diltzen. Rifkins Festival. Kontu da guk barne broma genuen, da pentsatu genuen, Woody Allenen aspirazio cinematografiko guztia zen, falozentriko xamarra zen pelikula bat egitea, eta hemen mundu guztiak larrua jotzea berak izan ezik pelikula hortan. Eta orduan, Friskin Festival de Friskin Festival. Vale. Friskin, onomatopeia bada, flosko bezala.
Zego, Juri, flosko ere gaizki. Flosko igual okerraua izan daike. Bai, eske bueltaka gabiltza gai honekin eta Inigo ez du ikusten flosko dela pixka bat igoingarria. A ber, nik lehengoan, Maialen, hau kontatu behar dut, ari ginen, uste dut bainerari buruz, etxeko bainuntzian bainatzen aritzeari buruz. Nik onomatopeia bezala erabiltzen, hor, uraekin pixka zalapartan bazabiltza, flosko egiten duela urak. Plistiplasta itezu. Hori irurteko ume bat bainatzen duzunean, 1 kiloko pertsona sartzen denan, horrek plos egiten du. Inigo, Euskal Gabon kantek esaten dute, oljarrak kantari, kukurruku. Uretan plistiplasta. Enoen uste, Maialen dogmatika jarriko zenik, Elizaren Gabon kanta batekin, hemen onomatopeiak... Oljarrak kantari, kukurruku. Osa, onomatopeiak hor daude. Eta euskera zantza karkarriten da parrez. Bai, baina plistiplasta da zu pututatik oinez abiltzaneko zara. Ez edo uretan. Hori da flosko. Zure txian izango, flosko. Moski. Zure baineran. Tira, zoriontzen hasita Euskal jazzista asko zoriondu genitzake, beraz... Alberto Arteta, jo que se... Inigo Ruidegor jola ere jazz giroan kokatuko dugu. Galdetu imerrai ere, jazz musikari zintitzen ote diren, Maialenek nivela jarri duen lekuan jarrita gero, argibili, Baien nivelan ere oino eskoz gainetik dago, así que... Pero badago jendea jazzean murgildu dena, eta kaso Maialen bezala esango dena, baina nire naiz jazz musikaria. Bueno, vale. Edo jende oso duala. Ezakit, niretzat benetan zaila dan zerbait da. Osea... Definitzea? Edo kokatzea? Bai. Osea, ni oin bertan ezakit ez da nor nahi zen. Bueno, baina hori beste gauza bada. Hori jazzetik aratago da. Bai. Musikalki esan bernu. Guk terapia asko egiten dugu bigarren kafean, musikalki nortzaren. Musikalki esan bernu. Bai. Orduan, pues bueno. Hau jodet, abesti hau. Smash. Esta makala hemen Abixaikoen, Sam Barsh, Marke Juliana, Amos Hoffman, eta beste bat elkartu ziren kantua begiteko, eta... Eta lan adarra egin zuten, Abixaikoenen Smash kantuenekin egingo ditugu urrengo minutuak, oraindik tartetxo hartuko dugu zuekin kontu kontari aritzeko, eta azken txampan, esan da bezala, atzo ezin izan genuen Txileko Hammerstone herri mamu hori, herri abandonatu hori ezagutu, baina gaur ezagutuko dugu, bel epokaren giroan kokatuko gara Europan, eta handik Txilerenako bidea egingo dugu, pausoz pauso eta kolpez kolpe. Maialen bide mila eskerta datorren astera arte. Zaindu zaitezte. Izan ondo. Topatu, Zer? Joan naiz gorriren bila eta ez du topatu. Ez? Ez dakit nun dagoen gorri, eta egia esan, ez dakit, aiaritu zaretezuek, fliski-flaska eta... Flosko. Eta kukurruku, eta ez, katuei, hotxe egiteko, hola, egiten zaien bezala, ez dakit ze hotxe egin behar dio dan gorriri. Ze gorri gorri txakurra da, baina gorri itxas txakur bada. Badakizu zein den gorri? Ez. Ez ikusi? Aste Aste batzuk daramatza Bizkaiko kostaldeko hainbat herri bisitatzen. Bai? Da, itxastxakur bat,
horrela kolore gorrixka duena eta horregatik gorri izena jarri diote. Ez gara ez oso originalak euskaldunak, baina tira, hainbat herri bisitatzen ari da eta dagoeneko egonda Elantxoben, egonda Mundakan, egonda Armintzan eta egonda Bermeon. Eta esan dezakegu, dagoeneko erakargarri turistiko bihurtu dela eta ni joan naiz bere bila, baina ez dut topatu. Hala ere, ni bezalakoak balin bazarete, gorriren argazki bat ikusi baduzu eta esan baduzu, oi, amoa, zixalatua dan, txe politia dan, oso politia da. Agintariak gogorazten dute eta gogorazten digute baita nire ere, animalia basati bat dela, Itxastxakurrak animali basatiak dira. Kozkalatzein behar du horrek. Da, eta orduan agintariak abisatu dute, mesedez. Ez hurbildu gehiegi bertara, ez hurbildu beraren gana, utzi dozue gorriki zajoari lasai oporretan dago, Bizkaiko kostaldean, beraz, ez gerturatu gehiegi, ze horixe, kozka edo, ez dakit. Niri gustatu zaidana, gorritaz gehien gustatzen zaidana da, sudurrean, bihotz formako, ez dakit, zea duela, bai? Bere sudurra bihotz forma dut, orduan da, gorri da oso politia. Eta hortxe dabil bueltaka, baina hori, esango dizuet nik ez du dala topatu. Jo, esan animali basatiekin topo egitea, esperientzia nahiko eder bezain arriskutsu edo bastakit kezkaz bizitzeko modukoa izan daiteke, baina itsasoan gertatzen bali mazaizu are gehiago. Nik ikusten ditu danean, nire Instagramean agertzen dira etengabe piragüismoko bideoak edo lako gozak eta norbait kaiak baten gainean eta inguruan hortxe, izurdeak saltoga, esan ze politek izurdeak eta ze jatorrak, baino beldur pixkat ere eman behar du. Niri animaliek errespetua beti ematen didat, beti. Mendian eta ikusten ditudanean ere bai. Baina, are gehiago horrelako animali basati bat topatzeak, ikusi dizku gainaz. Ze hortzaginak dituen, esan duzu, sudur gainean bihotz formako, baina beraxago dituen hortzaginak ere, ikusteko ikusteko behar dira, Ez dut ikusteko baina. Ez gai, itxasxakurrak aragi jaleak dira. Ikusten zaitu, eta ikusten dut zure ipurdi masaia, eta esan dezake, hemen, bazkari goxoa. Ez da? Badaukan ojan nerea mintzat. Gizon arrunta naiz da. Kantu edarra zen hori, Epelde eta larraina gana zen? Imuntzu eta belokina. Beraz, nire zalantza da, eta zer, topatu egin behar dute? Zerbait egin behar dute? Zer horpegi hori, imuntzu eta belokirik intzun den hori? Ez esan duzu, gizon arruntaren kopela? Imuntzu eta belokiren adela? Hori beste norbaitena da. Vale, xaberlete. Bai, ez, baina imuntzu eta belokik abertzen zuten, uste dut ez dagoela saretan, YouTuberen bideoen batean dagoela, baina gizona arrunta naiz, ni arrunta gizona, tripa handia eta ipurdi gizona. Hori zen imuntzu eta belokiren abestia. Eta plazetan ezagutu genuen erromeri giroan. Tira, gorri itxastxakurrarekin zekartazen dago, Juri. Barkatu. Ez, ertzaintza bueltaka dabilela, eta pakean usteko. Hori dela konta, hori esan digute. Ibilida, portuetan ibilida, Bizkaian ibilida, gustora dabil. Ikusi zuten adibidez, uste dut lehenengo aldiz Armintzan ikusi dutela, portuan, etzan da, botata, lasai asko, eguzki hartzen. Eta jende asko gerturatu zela, eta hasieran inorretzen konturatu, ze lehenengo aldiz agertu zenean, ostiral santua zen, aste santutan. Eta jendea zebien, juergan. Baina, geroz eta jende gehiago gerturatzen joan zen, eta kristona sortu omen zen, eta orduan, ertzaintza joan zen, eta ertzaintzak esan zuen, alde mendik. Mesedez, kontuz, eta prezintatu egin zuten zonaldea, gorri lasai asko egoteko, hortxe, eguzki hartzen, behar bezala. Eta orduan, horixe, kartela jarri zituzten, oso graziosoak, portuan, ze jartzen zuen kartel batean, no molestar a la foca, gracias. Eta oso graziosoa dago, ez? Utzi txakurra pakean, eskerrik asko. Eta horrela xe, antxe, eta gero alde egin zuen. Baina alde egin zuen, eta handik egun batzuetara esan zuen, mutriku ikusiko, eta bertzen mutriku ze giro, eta mutrikura joan zen. Eta horrela hueltaka dabil. Eta hueltaka dabil, eta orduan jende hasi da atzetik. Ura ikusi nahiean erotu behar. Bazen mutrikura, mutrikun ez dago. Hala, Twitterren ikusi dute elantxobenera. Venga, bazen elantxobera, han ez dago. Bazen horrela dabilela jendea, baina hori esan egin genuela guk hemen bigarren kafetik batzutan egiten ditugula horrelako abisuak. Esan ez, baietz, guk ere animaliak maite ditugu, baina kontu zibili behar da, eta batez ere, ez egin minik,
Ze jende gaixtoa ere badago. Pentsatzen dut gerturatzen den jende gehienak ez duela hori nahi, ez duela hori bilatzen, ez duela zauritu nahi. Ikusmina du eta bai. Ikusmina, baina agian gerturatu nahi duzu lastantzeko soilik eta mina egiten diozu, edo mina egiten dizu berak zuri. Bai, edo mehatxauta sentitzen du bere burua eta eraso egitera behartuta ikusten du bere burua. Tira, gorri itxasxakurraren berri baduzue, utzi, ez edatu, gozatu eta ez saltxeatu gehiagi. Polita da. Goera, eskutatik joan ez da din. Tira, aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean, orain bai, Txilera begira jarriko gara, lehen ere ipatu bezala, bagoazelako hortxe Humberstone ezagutzera. Emeretzigarren mendearen amaiera zen. Europan Belle Époque delakoa bizi zuten, garapenaren aroa. Gerrate nabarmenik gabekoa. Historian pixka bat murgilduta. Zehazki, Gerra Franko-Prusiarra eta Lehen Mundu Gerraren artean kokatzen diren hamarkada haietan, bigarren iraultza industriala, kapitalismoaren gorakada, ikerketa zientifikoaren indartzea eta bestien bat mugimendu gertatzen ari ziren gizartearen geruza guztietan eragina zutenak. Duela gutxi, izan dugu Titanic ontziaren efemeridea eta kontatu dizuegu nola ondoratu zen. Esan liteke, Titanicek ere berarekin eraman zuela Belle Époque delaku hau, 2 urte beranduago, 1914an hasiko baitzen mundu gerra bera. Europak bizi zuen garapen industrial eta arlo askotako uraetzen ondoriorik gabe gertatu baina. Kontinente zaharraren gorakada historikoak gertatu izan baitira beti kolonialismoaren hainbat une gorenekin batera. 1885 Belle Époque delakoa abiatzen hasi zen bai, eta urte hartan eman zen Berlingo ituna, ezagutzen dugun Afrikako mapa lerro zuzen hori sortu zuena. Europako potentziek Afrika banatu zuten eta austiatu oraindik dirauten ondorioak utziz. Baina gu ez gara ez Europan, ez eta Afrikan kokatuko. Kolonialismo espainiar zein britaniarrak mendeak zeramatzan Amerika desorekatzen eta gu oraindik euren independentzia ostean, antzebiltzan, bere mugak ondo zehaztu gabe zituzten 3 herrialden mugetan kokatuko gara gu. Txile, Bolivia eta Peruren arteko mugan kokatuko gara hain zuzen ere. Tira, hainbat txiri buelta egin eta gero, Europar Belle Époque, kolonialismoa, Afrika nola banatu zuten eta Britaniar eta Espainiarrek nola zeramatzaten ja, mendeak Amerikako kontinentea ustiatu eta okupatzen, Humberstone herri mamuaz hitz egin nahi nizuek gaur. Gure herri abandonatuen zerrendan eta gure pasio horietan, badakizue batzuk oso zaleak garela, hiri abandonatu, Gure. Ez hori gustatzen zizkizue. Baina bereziki zuzara, hemen nola baiteko obsesioa esan genezake duena horrelako hiriekin. Hiri mamuen zalea, hiri desagertuen zalea, horrela da. Txileko mehatze herri ederrau ere zerrenda hortara gehituko dugu. Humberstone, duela mende erdi baino gehiagotik inor bizi ezten, edo lan egiten ez duen arren, herri eder bada. Bere basamortuko kalezulen artean oraindik ikus daitezke, Belle Époque txiletarra deitu izan dutenaren arrastoa. Bulegoak, eskola, antzoki handi bat,
Tira, Belepok baino gehiago luzatu zen bertan herria. 1870 eta 1960 bitartean ordurako, pentsa, Europak bi mundu gerra igarota zituen, eta bi mundu gerra hauek bere biziko garrantzi izan zuten Humberstoneen sorreran baino desagerpenean ere. Baina tira, milaka langilek helburu komun bat zuten, han lan egitea, salitre industrialarentzat lan egitea zuzen ere. Urre zuria deitu zioten sodio nitratoari gatza zuen Humberstonek, eta gatzak sortu zuen Humberston. Baina hemen berriro Europa. Norentzat zen gatza ura, Humberstonen gatza, ba Europarentzat. Nork eman zion Humberston izena, ba Europar batek, Britaniar batek hain zuzen ere. Izan ere, 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasiera hartan, ia munduko gatza guztia Atakamako basamortutik zetorren. Txilerentzat bere biziko garrantzi izan zuen. Haren diru-sarrera fiskalen 40 eta 60 artekoa zen. Tira, diru-sarreren erdia gatzaren bitartez lortzen zuen. Baina tira, dena hor 1866 garren urtearen bueltan osatu zen, osortu zen Jose Santos Osa esploratzaile txiletarrak Salar del Carmenen Antofagasta hiritik gertu gatz biltegiak aurkitu zituenean. Garai hartan lurroiek Boliviarenak ziren, baina Santos Osak baimena lortu zuen minerala 15 urtez ateratzeko, eta hau garrantzitsua da. 15 urte. 15 urtek asko dirudite, baina Txile literalki gatza saltzeaz bizi zen. Europak premia hori zuen, eta lorian bizi izan ziren hainbat hamarkadetan. Bere gorenean, 1900 eta 1930 arte horretan, Ikiketik, Tarapaka eskualdetik, 50 kilometro ingurura dagoen toki honetan, 3.500 pertsona inguru bizi izan ziren. Txiletarrak iparalderatz joan ziren, mugikortasun demografiko handia suposatu zuen, baina ondoren, han muga inguru hartan migrazio olatu ezberdinek aberastu zuten, bereziki Peru eta Boliviatik etorritako jendeak. Mugaldeko inguru haietan, bertako biztanlek Pampinoen kultura osatu zuten, ez? Kultura komunitariola espezifiko bat. Txili iparraldeko basamortu inguruan bizi direnen kultura edo. Adierazpen linguistiko propioa zuten eta justizia sozialaren aldeko borrokan aitzindaria zen inguru hau. Planetako ere muidor eta gogorrenetako batean lan egiteko baldintza zaiak ziren, eta horrek ere baldintzatu egiten zuen jendearen izakera. Salitreraren negozio eredua Shanks sisteman oinarrituta zegoen. Sistema hori James Humberstonek garatu zuen. Inguruko langilek Don Santiago ez izena jarri zioten. 1875ean, salitrera deskubritu baina marka da terdi lehenago edo, Hego Amerikara emigratu zuen ingeniari kimiko Britaniarra zen Humberston, eta hortik dator herri fantasma honen izena. Prozedurak kalitxea, nitratoan aberatsa den basamortuko azal hori temperatura altuan disolbatzea suposatzen zuen, sodio nitratoa ateratzeko. Eta ongarri honek, nekazaritza eraldatu zuen Amerikan, Europan eta beste batokitan. Eta esan da bezala, aberastasun handia eman zion Txileri. Baina ze gertatu zen Boliviako lurrak ustiatzen 15 urte horiek igaro eta gero? Pentsa, lurrak Boliviarenak ziren, baina etzen hainbeste denbora irurek, bai Peruk, bai Boliviak eta bai Txilek independentzia eskuratu zutela. Eta
mugarteko harreman ura lausoa zen, ez zegoen oso garbi. Han, lurraietan gatza ustiatzen zuten enpresa gehienak txiletarrak ziren. Kapitala Britaniarra, eta lurra Boliviarena. Eta Boliviak zerga sendoa ezarri nahi izan zion, handik ateratzen zen gatzari. Azetik bortzio txarra. Nere lurretik gatza daramazue, dirutze egiten ari zarete, eta nik zerga bat inposatuko dut. Eta honek eman zion hasiera, aski ezaguna den Pazifikoko gerrari. Akaso hain ezaguna ez da, benetan odoltsua eta gogorra izan zela, eta Amerikak mendeaietan, edo markadaietan hobesan da, bizi izan zuen gerra, bortitzenetako bat izan zela. Txilek zer gaura onartu ez, eta lurralde horiek menperatzeko hartu zituen armak, eta baita gerrari hasiera eman ere. Eta noski itxasua zen, jokoan zegoena Peru eta Bolivia aliatu baziren ere Txilek aixe hartu zituen mendean. Eta estimatzen da hemen Boliviak 200 kilometro kosta galdu zituela. 1904ean, gerra amaituta, nolabaiteko bake itunetan edo, adostu behar izan zuen Boliviak, Txileko muga, Peruren mugaraino iritsiko zela iparralderuntz. Eta horregatik, Bolivia da, Paraguairekin batera, kostarik gabeko Hego Amerikako herrialde bakarra. Boliviako Antofagasta eskualdea eta Peruko Tarapaka eskualdea bereganatu zituen Txilek. Entzuleak okatzeko, egun Txile iparraldean akaso ezaguna den San Pedro de Atacama, Uyuniko gatzategirainako bidea ematen duen Andeetako altiplanora igo aurreko hiri ezagun hau, hori Bolivia zen. Naiz eta gaur egun askok bisitatuko genuen, baina Txileren lurren barnean. Azken urteotan Hagako auzitegian bueltaka dabilen gaia da oraindik, Bolivia gutxienez 10 kilometrotako kosta eremua berreskuratu nahi duelako. Mende luze pasata gero. Baina momentuz ez du lortu, eta ez diudi erraz lortuko duenik. Baina berriro itzuliko gara gatzara. Gatzak sortu baitzuen gatazka, eta gatzak Humberston herria. 20. mendean zehar, Txileri hazkunde ikaragarri eman zion negozio hura, 2. mundu gerrarekin amaitu zen. Pentsa Britaniarrak berriro saltxan, eurek Alemaniarren gatz esportazioak blokeatu zituzten, eta Europan beste iturri batzuk topatu enean, Txileren gatza interesa galdu egin zen. Paradoxikoa bada ere, Afrikako deskolonizazioarekin batera gertatu zen Humbertonen gainbehera. 1960ko hamarkada asterako, Kompainia Salitrera de Tarapacá y Antofagasta deituriko ura, krisi larrian zen, eta itxi egin behar izan zuten. 1961ean azken biztanleek Humberston abandonatu zuten, eta orduz geroztik herri mamu bat da. Ederra, baina mamua. Pentsa, desagertu eta 60 urtera Humberston herri mamua UNESCOren munduko ondarearen zerrendan dago. Eta 2000 eta bataz ezkeroztik Txileko Salitre Korporazio Museoaren babespean. Nian egon nintzenean, San Pedro da Atacama inguru hartan, nik enuen Humberstonen berri, baina inorandi badabil, San Pedro da Atacamatik 4 ordura dago iparralderuntz, eta Arica hiritik pare bat ordura hegoaldera. Antxe, ia, gaur egun Peruko mugarekin, eta bisitak merezi badu ere, hau zizutukatuko, tokitan geratzen da. Eta Goiuri, Julen, eguerdiko amabiak hortxe gertu ditugula, gaur soinu banda bezala erabili dugun Roberto Parra txiletarraren Desde el Alma kantu honekin. Agurtuko dugu gaurko saioa, Julen, datorren aste arte, ondo bidean. Bixi amaituko dugu, gatzarekin. Goiuri zeizarandia bihar arte ez, bihar jai baita, ostegunera arte. Ara, bagur. Ostegunera arte. Bai, agur. Goizeko 10:00 ostegunean, hemen txizango gara entzuleok izan ez dakit, asteburu ez, zubi ere ez, baina, eolako jaiegun
bueno, gaurko Islotea. astearte ostiral usaindun honen, plazerra edo danakoa. Zaindu asko eta orain gozatu edo bintzate egunean jarri, informazioaren tartea baitatu hemen bigarren kafearen ostean, naiz irratira izan ondo ostegun arte. Keep calm and bigarren kafea.